Eixa de nou i de prodigis, què tal? Eta, bueno, gaur quan Gamer Launchako kanalean nago. Eta, bueno, Gamer Launchia bezala hitz egiten. Eta, bueno, pixkat hitz egitera nahi entorren Gamer Launchiako Minecraft zerbitzariko ba, BIPs zerbitzua edo BIP aukeraren berrikuntza. Goratu aurreko urtean hasi ginen egiten hau. Eta, bueno, urte bete pasatu da, eta berrikuntzen berritzeko ordua iritsia. Eta, bueno, pixkat, ba, bideo bat, bueno, artikuluaz gain, ez da, bideo ondun ikusten nahiko zaten, gemera ontzen bertan ikusten ari bazarete zeurunik. Artikuluaren horri aldean bertan nahiko zate ikusten, YouTube nahi bazate ikusten, begian komentarioetan izango zute artikulurako zuzen bidea. Pasa artikulutik informazio gehiago izango baita. Eta, bueno, esateko erabat izango litzateke BIP formatuak bi izango ditu, BIP formatu izango ditugu. Bat kostako da 5 € urte bete, eta bestea 10 € urte bete. Ez da izango urtetik urtera, hau da, urtarrietik urtarriera. Hau da, izango da, pertsona bakoitza apuntatzen den momentuan. Ba, apuntatu ingo da 6 hilabetetan eta segunetan apuntatu den. Eta apuntatzen denetik urte betera amaituko zaio suskripzio bipera. Eta, bueno, pixkaten nahi nuen, bo, nahi genuen egin bideo hau erakusteko zuei. Ba, bai 5 € eta bai 10 € zer berezi, zer eskintzen dituen, ez? Hau da, erabiltzen normal bat izatetik, gogoratu Minecraft zerbitzarean ibiltzeko ez dela ordaindu beharrik berez, debaldekoa da. Bakarrik gamerantzian inskribatuta egon behartzea, eta bueno, pauso batzu jarraitu Minecraft zerbitzareko orrialdean agertzen direnak. Eta azken finean, ba bueno, zerbitzarea sartze de aldera, baina bi begin ezkero lortzen dena da, bat zerbitzareari bultzatzea. Azken finean zerbitzareak guk ordainduen behar dugu martxan edukitzeagatik, eta karo, edozeinek sartu ahal izateko zerbitzarian, ba, bueno, zerbitzari hori piztuta egon behar da, guk enpresatik kontratatu behar izaten digu, eta bueno, kostu horiek ordaindu behar daude. Eta bueno, bipena egiten dugu, ba, pixkate gaztu horiek kubritzeko, ez, esaten dena. Eta, bueno, horretaz gain, baita ere zuei halako zerbitzu txiki bat ematen diguzue, ba, BIPek dauzkate hainbat abantaila esan ditzazkegunak, abantailak jokuari dagokionez, jokatzeko erari dagokionez ez dauda, ez dira abantailak, baina aspektu bizualean abantaila dira, edo, bueno, divertitzeko balio izan dezakete, o norbait izuztu bat emateko, edo barre egiteko. Eta, bueno, orantxe ikusiko ditugu. Lehenik ikusiko ditugunak izango dira 5 € BIP suskripzioari dagozkion zea batzuk, ba, abantaila batzuk, edo, bueno, itxura batzuk. Eta, bueno, sartzeko izaten dira komando gehiago, hemen. Hemen restonean efektu magikoak era sartu. Eta 6 atal ditugu. Maskotak, gailuak, partikula efektuak, ibilgailuak, txanoak, eta switch izango dira, armadurak, oraindik itzultzen ari gara euskerara. Eta, bueno, lehenengotik hasiko gea, maskotetatik izango dituzuetenak, adibidez, batxerria izango zute. Ikusten? De Prodigy HRen, mozkortutako txerritxoa. Ikusten bezute. Arrela jarriko dut, beste kamera. Eta txerritxo honek, ba, jarraitu egiten dizu. Ba, zure txerritxoa, maskota bezala erabiltzen den zu. Kasu honetan txerritxoa dago. Eta 5 € izango litzatezkenak izango litzateke txertxoa, behia, katua, txakurra eta epa, oioa. Taz ikusiko erakutsiko izuet. Beste bat, txerria, adibidez, oioa. Bueno, oioa jasko txukia. Edo txita izan daiteke. Edo, beste bat adibidez, katakumea. Ikusten zutek, ba, katakumeak izatea nahi behar zute. Txakurra ez dakit txikia izango den, txakurkumea, o...
Bai, txakur txiki bada, zurekin hiltzen da zuta. Ez dakiz atik azaltzen da mozkortutako txakurra. Ego, dana mozkortutakoa. Jesus, ba. Ba, bueno. Hor, maskoten aldetik horiek dira 5 eurokoaren zat. Gaiuak. Ba, gaiuak, hau izango dituzte 5 euroko suskriptzea aukeratzen dutenak. Bat Blaster, xausarren, ba, holako kanioia bezala. Horain asko ez da ikusten, horrela beltza dago. Tardatu egiten du kanioiak pixka kargatzen, bitartez maskota gorde ingoet. Habeira. Eta ikusten, xau xarra disparatzen dituzu, norbait izuztu amatean nahi bai duzu. Eta, beno, haber beste gehiago zer dagoen. Hau ez, kolore bomba, beste bat. Alako zea maten du ez, petardoa bezala, oain Gabonetan eta jendea botatzen ditu nagurte zarretan eta gehiago. Bai, meloi jaurti gaio adibidez. Meloi disparatzen zu eta BUM! Meloian zatiak ateratzen dira. Meloia eroitzen da, pum, lertzen da, puzketetan. Eta, puzketako itzea ikutzean, ba, korroska da, botatzen du pertsonaiak. Eta, adibidez, gehiago, ba, adibidez, beste bat, hau ona. Norbaiti adarra jotzen nahi bai duzu, ba, bere ingurura joten zea, jartze zu horrela. Eta susto hartzeko pentsatuta benetako tenetea dala. Ez, bromatako da ez da ezer, itxuna ematen du. Baina ez du, minik egiten behira. Eta joden neure alboan. Eta bueno bai, horia, jauzi egiten duzu. Eta erabili ezakezu zeiteko. Korrikazoaz, norbaitean digo iesi baldin mazoaz. Tal, hola, saltoa hori indezakezu. Bueno, nire baino entrenamentu gehiago izan berko zute, baina bueno, ibili zaitezkete. Eta gehiago adibidez, gaiuak gehiago ezin daude. Bai, adibidez hau. Bai. Itxafera botatzeko. Nagina. Ez da zer kostatzen. Bueno, 5 euroatik suskriptzioan hau izango zuten. Itxaferoak bota albizateko. Zuzirian nahi dituzuen guztiak. Epa. Arauak irikitu ditut. Nahi gabe. Eta... Bueno, horiek izango ja ze batzuk, 5 eurokoa dagozkion gailu batzuk. Besteak ikusiko ditugu gero, 10 eurokoanak. Lehenengo 5 eurokoanak ikusiko ditugu 6 atalak, eta gero 10 eurokoanak ikusiko ditugu. 10 eurokoanak noski izango ja 5 eurokoan guztiak gehi beste batzuk. Eta, bueno, adibidez ikusten partikula efektuak izen ditzazke adibidez hau. Zure gainean laino bat jartzen da, eta ebili egiten dula. Edo baitara izan daiteke Snowball, Snowcloud, ba berdina, baina eurien beharrean elurra botatzen du. Eta adibidez gehiago, ikusitzak ezkegu. Frostlord, ba, a ber. Pa, holako partikulatzuk izaten du ez, izotza nabezala. Aber, eta gehiago, ezke apuntatuta uzkat eta... Bai, beste bat ez, non da... Hau ere bai... Alako... Zea bat zure inguruan erabiltzea... Berdea... Partikula berde bat zure inguruan biraka... Eta... Aber, aurkitzen duten... Bueno, musiki bai... Uste dela, bai, notak azaltzen dira, musikako notak, zure inguruan. Eta, a ber, ondabren, a ben, ba, superhero izena duna, ematen du superheroian kapa bat bezala bukazula, bera, atzetik. Ba, superhore bezala erabiltzen, ibiltzen ega ezu, kapa bat izango zenuke bezala. Uste dezute,
Eta... Ba, oie, dira beste batzun hartuan, beste batzuk ere badaude, esango izkitzu ezin daude. Daude, eurian lainoa euria botatzen duna, bueno, euri ikusi dugu, elurra botatzen duna, Frost Lord ikusi duguna baita ere. Gehiago Green Sparks ikusi dugu, Frozen Walk bai, hau pausoak zureak izotzezkoak egiten ditu, Super Hero ikusi dugu, beste hau, maitasunana, eta azkena Music ikusi dugu. Ba, hoi edia, 5 eurokoa izango litzatzezkenak. Eta, bueno, partikulak kenduko ditut, eta ikusiko ditugu ibilgailuak. Bueno, ibilgailuak diranak, ai, gailuak aztu zaizkit esatea 5 eurokoanak zein dian. 5 eurokoanak dira bat blister hau, kolore bomba, fresh hook, meloiana, Thor hammer hau, Thorren mailua, black hole hemen, oira. Horrela botatzen duzu, eta absorbitu bezala egiten zaitu. Ba, zulo beltz bat bezala. Eta gehiago zen, tsunamia ere bai, egiteko moduan, TNT-an ikusi dugu, Fungan hau ere bai, paratxutez, Quake Gun, Freeze Cannon, Snowball, balurretako bola botatzeko, Party Pooper hau, eta itxaferoana, hori da, ikusi ditugunak. Eta, bueno, oain ibilgailuak ikusiko ditugu. Ba, lehenengoa izan litzateke hau, Walking Dead. Zaldi bat bezala, zaldi zombia bezala. Gainean ibili ahal izateko, zure, ba, bueno, ibilgailua bezala ere ahal izatekezu, alde batetik bestera joateko. Gehiago, a ber, zen dauden. Bai, adez, Mount of Fire. Basuan, zuzko zaldia bezala, ez? Ikusten zute partikula zuan adauzkala, eta bere azpian ba, labazko erreka bat bezala lagatzen duela. Eta zuarekin bezala ese, ba, urrezko zaldia, bere azpian ba, urputzu bat lagatzen duena, eta tantak botatzen joaten dena. Eta, bueno, beste batzuk ere baditugu, tartean adibidez Snake ikusi zuten zuge bat bezala egin da ardiekin horren partetan kontra jarrituko naiz bestela aurrera jarraitzen du sakatu gabe eta gehiago ba bai adibidez besteat armia armi arma ibiltzeko, armi arma gainera ustet honetarako balio dula, bai, epa. Eraikinak eta eskalatzu zazketzu, ikusten zute, kursalean gora nola nabien, tik tik tik. Baina neko askarri hiltzen zea, eta gainera behira ikusten zute, paretan nola igotzen ditun, armi armakin. Eta bueno, hau ibilial izan zute edo zein tokitan, nahi zuten mundura joan, eta nahi zuten mineatzen nahi zaten bitartean, ba, bueno, hau ona izan lezkera, ez? Rabin batean oba lima zabiltzat eta ertetzean nahi bazu koba batetik, oso sakonera handia duna, ba, paretak igotz, honekin eskalatuz erten zaitezke, neko azkar. Eta, bueno, esango ditut ibilgailutan zein dian guztiak, 5 eurokoentzat izango dianak. Izango dira, zaldi zombia, zuzko eta urrezko zaldiak, zaldi ekologista, zugea, bo, ardiekin egindako zugea, pulpoa, uretako, bo, zeruko pulpoa, hau, bagoneta eta armi arma. Ba, horiek izango litzatezke, ibilgailuak. Eta, bueno, txanoak atalean, 5 eurokoentzat izango litzatezke, hau, arpegi kolore hori edo doratu kolore, urre koloreko hauek, arpegia dauzkatena. Beira berri ikusteko, kinoana jartzen dut, eta ikuste zute.
nola arpegi bat jartzen zuten. Eta, a ber, beste bat ikusiko deu. Bai, hau ere. Ba, bueno, ikuste zute arpegitxoa jartzeko. Ba, bueno, hemen izan horitzatezke esan ditena, bezala. Bost euroko antzea izan horitzatezke. Lehengo hileran astronauta ez ezik. Eta biharren hilera guztia. Bezan horitzateke, esmailiak edo izaten dianak, ez? Baiek izan gongo litzatezke. Kendu nengoet. Eta, bueno, azkenengoa trajeak. Eta, bueno, trajeak hemen izango litzatezke, bi traje izan. Aukeratu ditugu bost euroko erabiltzaintzat, bat izango litzateke hau. Berdea. Eta bestea, gorria. Erakutuko izkitzuet, jartzen ditut. Eta ez dute erropa, kolore aldatzen juten dana, denborakin. Ikusten zuen. Eta aldiz hau ba Papa Noel Santa Claus bezala, ez? Santa Clausen trajea bezala, gorria. Eta bueno, txuriakin edo zerbait baldin baukazute, ba, konjuntua ere izketzute Santa Claus emateko. Horren gabona direla eta. Ba, bueno, bi horiek izango litzatezke. Bost eurokoan. Beraz, bost eurokoan, azken finean da maskota erdiak, gaiu erdiak, partikula efektu erdiak, ibilgaiu erdiak, txano erdiak, eta traje erdiak izango litzatezke. Eta gero beste modalitatea izango litzatekena izango litzateke 10 eurotoko inskripzioa. Eta bueno, pixkatera gutziko izkitzut eta 10 eurokotan zein dauden, ez? Ba, adibidez, 10 eurokotan atera dezakezu Christmas Elf, ba, gabonetako, hau, opariak bezala banatzen jartzen dena. Gehiago ikusi ditzazkegu, atera ditzazkezu Pumplin izeneko hau. Kalabaza bada, hola, saltoka biltzen dena. Bo, saltoka, kalabazak botatzen eta zua botatzen baita ere. Eta adibidez, bueno, beste batzuken artean, behia, untxiak, ardia ere bai, edo witherra, edo witherra izan dezakezu zurekin. A ber, ez dut ikusten witherra. Ah, amen. Alboan daukanda wither txikia, ikuste zute. Ba, witherra zeuekin nire zute eramar. Jendea ipiska susto batzuk emateko. Eta, bueno, ba, horiek izan olitzatezke, ez? Maskota guztientan eukiko zenuketeke zarrera, 10 euro ordein duzkero, noski. Eta, bueno, gaiutan erakutzeko izkitzuet beste gaiu batzuk zein dauden. Ba, adiez, hau, Chickenator. Jarriko beste kamera. Oi asko hautatzen duzu. Eta lertu egiten da. Alako itxaferoa bezala lertu egiten da. Eta gainera oi asko erreak eruditzen dira lurre. Noski zin dira oi asko erreak hartu, jatoto. Baina, bueno, ondo dago ez, oi asko hautatzen dituzu. Eta lertu, Chickenator izan nahi duena. Eta, adibidez, gaiu gehiago ikusi dutenak. Ba, disko bola, neko. Gusten zute, ez? Diskotekatako bola bezala. Saltoka portzunearen bera bakarrik jartzen da. Gusten zute, zenbat partikula dauden. Eta gorri hau ematen du laser izpi bat dela. Ba, maitu da. Eta... Aber gehiago ikuste dituten... Bai, adibidez hau, neko polita zen ikusteko. Ethereal Pearl. Da, Ender Pearl bat bezala funtzionatzen du, toki batetik bestela transportatzen zaitu, baina botatakoan berarekin batera jutezia, demora guztian, eta gainera, iristean behira. Pum! Alerketa bat egiten duzu. Boom! Hau da, toki bat bestera itxura ona erakutsi zena da zute ibili, ba, transportatzen, ba, hor dagoa zute. Ba, bueno, beste gehiago, portal gana, jende asko ezautuko zute portal jolasa, beira, jarretzen ditugu, portala gorria eta urdina,
Eta gorretik sartzen naiz, ordeinetik ateratzen naiz da. Alde erantziz ere bai, ordeinetik sartu eta gorretik atera. Eta edo zentokitan egin dezaket, eh? Eira, adibidez. Ah. Urruti. Distantzia bat dago, minimoa. Vale, va beira, orgoian. Te ikusi zuten nola artera gean. Oinan beira jungutean naet. Ba, mendik jungo naiz. Tak. Ba, honekin transportatzen ibiltzeko, azkar-azkar. Beti ere errango baten barruan ibili behartzea. Ja, bueno. Epa, erori naiz. Kara, zeure azpian egiten mazu portala, ba, erori egiten zea, eh? Eta, bueno, ikusiko ditugu ea berze gaiu gehiago dauden. Haure ondo dago. Ardi esplosiua. Hau, adarra jotzeko. Non baiten jendea da honen. Ba, jartzen duzu, ardi leherko erra, eta pum, lehertu, eta gero arkumeak ertetzen diela. Paintball pistola. Ba, bueno, disparatzen duzu eta pintatu egiten duzu, gero pintura juna egiten da, demorakin. Baina, bueno, ibiltzaitezketea, ba, alkarren etxeak edo pintatzen, edo baita ere kaletan, edo pinturakin, paintballeko pistolakin ibili, pintatzen. Eta gero ez da ezer gertatzen, pintura juna egiten da, demorakin. Beraz, alde horretatik, lasai ondo zaitezkete. Eta gehiagoa berrikusten deten, antigravity hau nabazute itxura, botere itxura erakutzi. Bera, flotatu egiten dezu, eta gainera enderreko partikulak zure inguruan. Zure, bakizute, zerbitzariko zuen launek flipatu izaten, ez? Izateko, wow, flotatzen ari da. Eta, bueno, haber gehiago bat dauden. Ikusi. Au. Zertza, no? Smash down. Naiz ahoratzen. Abe. Ikuste zute ez? Zuziria bezala ateratzen zea. Tangero goiti bera, bam, lurra jotzen duzu golpea. Eta... alako onda espantzio bat egiten duzu ez? Aber. Zelaian egiten detan. Abe. Bum! Ikuste zute, lurra nola mugitzen da. Eta, ber, gehiago, gaio gehiago, zen neko, hau ere neko ikusgarria da. Koete baten gainean jartzen ziate. Ikuste zute. Gero eroitzen ziate, lasai ez dago erorketako minik. Ojetoak erabilita. Eta ber, ikusten dien, TNT ikusi deu, fangana bai. Paratxut. Paragaza ere egiten duzu, eta... oi askoek aguantatzen dizuten paragazak gestentzia. Pentsatzen dut, honekin erabilia izango zula, ba imaginatu. Kobazulo batean hau zaude, hor rabin batean edo, eta ez jetxin behartzea. Ba, bueno, zuzenean egin dezakezuna da, erorketa handia baldin badago, ba, saltatu, airean oain kargatzen nahi da paratxute. Baina hain lezazaketu zutena saltatu, zagatu honi eta poliki-boliki gesten zeretela. Bera, hartara, ba erorketa aminik ez dezute izango. Eta, abergeiago baldauden. Bueno, hau, ghost party hau zure inguruan. Eta horrelako eskeletoak ibiltzen diela. Norbaitei susto bat edo mateko. Eta, hau, nahiko ondo, ba, zeuen etxean, gabonetan, oen gabona dienez, ba, zeuen etxean jartzeko. Guzti zute, gabonetako arbola. Nola da honein da? Ba, bakizute, gombiatu gabein baldin mazkatzute etxean, bara guzteko. Eta, bueno, beste bat, hau, trampolina. Ba, bakizute. Trampolina jartzen dezute. Eta, bueno, erortzen baseat ere ez da ezer gertatzen. Ai, ez dago, baina, bueno, ez da ikusi, baina trampolina galbo atetik dauzka eskailerak eta igo zaitezkete eskaileretatik.
Ba, bueno, hauek dira batzuk, gailu batzuk. Gailu guztietara sartu ahal izango zeate, 10 euro ordainduz gero. Eta, bueno, partikula efektuak ikusiko ditugu pixkat daudenak zeakin. 10 euro ordainduz gero, hau ikusten zute, alako restonakin edo... Beak bintzen du odolezko elixia edo, ikusten zute ze... Ze itxura beldurgarri ematen du, vampiro bat edo izango alitzatzen bazinateke bezala. Eta gehiago... A ber, ba... Baita ere hau, zuzko eraztunak ibiltzen diala zure inguruan, biraka. A ber, gehiago... Hau ere niko zea dago. Enkantazioko partikulak zure ingurura etortzen diela. Mago boteretsu bat izango zinateke bezala. Eta ber gehiago ikusten. Inferno, ba, lehenoko zuzkoa bezala, baina oraindik handiagoa. Ba, zutako pertsona mago bat izango zinateke bezala. Hau oso polita da. Ba, ematen du gaingeruan egalako dituzula bezala. Mugitutakoan zeiten dira, baina gero, gelditutakoan, pam, agertzen dira. Aber, atzetik eragozuko izukitzuet. Usten? Amaten duen geruan egoak bezala dira. Eta berre partikula gehiago. Hau, ikusi dugu, hori. Bau, oain ikustea gabona digala eta, ba, Santa Clausen txanoa, erabiltzen nahi bazute. Eta gehiago ikusiko ditugu. Bau ere bai. Baina Enderreko norbait izango azinak ez zela. Ba, Enderreko partikulak ez zure inguruan. Halako eremu bat izango azenuk ez zure inguruan bezala. Ba, bueno, hau edia partikulak batzuk, guzti gehiago erakutsi laizkitzutela, baina, bueno, 10 euro ordein duz gero, guztiak ere bila ditzazkitzu, Eta, bueno, ibilgailuak ikusiko ditugu zein dauden. 10 euro ordein duz gero. Hau da lehengoa, ipintzen du Drugged Horse, drogatutako zaldia. Drogatutako ez dakit, baina mozkortu, mozkor edo da damaki. Eta zeure pixka mareatu iten zaitu. E, bueno, aldatu ingo bezala zeu gene mareatuko zeat eta gehiago zaldi hau. Ikusten zute, zaldi eskeletua da. Eta gainera zuzko partikula guzti ditu altzean. Abak izute, zeuen armadurakin ibiltzen nahi bat zute. Eta eskeletu, zaldi eskeletuakin ibiltzeko. Erakusteko ze boteretsua zareten. Baina gehiago badaude, hau da berdina, baina izotza uzten duena. Elurretako zaldia. Eta, ikusten, ez, maskotak ez. Walking Dead ikusi dugu, hau ere bai. Hau. Nian ship, ba, nian kat ezaute, ez dakit ezautuko zuten, enterten famosoa dana, ba, hau ardia da. Eta alako zehatu uzten zu ez. Ostadarra atzen uzten zula, ardiare gaina kolorez izugarri azkarra aldatzen doa, ikusten doan ez. Eta, bergilago, noski, betikoa. Draoia. Draoian gainean ibili zaitezkete. Draoia izango da zeuruenik distantzia luzeak azkarrena egiteko modurik onena. Eta ikusten zute hor kursalparean gauden da jada Iruñean gaude. Beira, segituen itzuliko gera Donostia. Eta... aterrizatzea lortzen eta... Vale. Shift eman, eta aterrizatu kendu egiten duzu, ibilgailua gordetzen duzu.
Eta, bueno, a ver, ikusik ditugu, dragoia, hori... Slima. Hau bat, izute. Slime baten gainean abazute ibili. A ver, gehiago, Slima. Rudolf, bak, izute, Santa Clausen... Seatako bat. Basauntzetako bat. Ba, Rudolfen gainean ibiltzeko. Eta, ber, gilago. Eta ero, hau, azkena. Uste, zute, alako, nederreko slaimak, hau, ez dakit nola izena. Bueno, ni nederreko slaimak gotzitzen diot, baina hori. Eta gainera, zeakin, blokekin bustana ez dela inda, zuge bat ezala izango litzateko zela. Lehenengo aldiz ikusten nuela, hau. Bo, lehenengo aldiz ikusten nuela zerbitzarian. Bo, zerbitzean. Zerbitzarian ikusiet. Baina beste lehen jo zen daugan ikusi eta internetetik jo. Kentzen dut. Ba, bueno, ibilgailuak hau izango litzatezke. Hau guztiak izango zinuzte. 10 € ordain duzke jo. Ba, bueno, txanoetan. Noski, txanoetan. Guztiak izango zinuzkete. Ba, dibes, astronautan txanoa jartzen dut. Dik uste zute. Astronautan txanoa, na? Adibes, beste bat jarriko dugu. Epa. Jarrekoet amengon bat. Ba... Ba bera, Super Mario. Super Mario norpegian nahi behar zute jarri. Edo... Epa, partikulak ez. Gehiago... Amen egon goia. Bazakit... Endermanan arpegiak inibiltzea nahi behar zute. Ba, hola jartzen dut zute. Eta ebilitzaitezketa. Ba, bueno, txanoak hau guztiak izango zinuzketa, hau edanak, eta hau ekere bai. Gero pertsatzetet, ahaztu zaitezatea, baina etorkizunean jungo gehala gauza gehiago gehitzen, ez? Bakoitzetan, ba, igual maskota gehiago jartzen ditugu, gehiago gehiago, osea, hortaz, bideo hau da, azira batean jartzen dugu, gero, ba, gauzak, handitu egin daitezke. Eta, bueno, azkenik entrajei dagokionez, ba, bueno, bi izango zinuzkete ekstra, 5 € aldean. Lehenoko bi estaztik aparte, ba, astronautan erropa. Ikusten zute, kristalezko blokiakin jarrita buruan. Zera, kasko izango litzateke bezala. Eta horretaz gainere baitare, nako zute, ba, diamantezko trajea. Diamantezko trajea. Ez du zeiten. Defentzarik eta ez du maten, baina itxura ez nahi behar zute ibili. Ba, horrela, ibili zaitezketa. Eta, ba, hau etxek izango litzatezke. Eta, ikusi ez zute. Nola dauden bi aukera, 5 €. Eta, 10 €. Eta, bueno, zein behar dan, bi pizatea nahi behar zute. Ba, bueno, bibizetean nahi bat zute, bideo hau publikatuta dagoen artikulura jun behartzeate, eta nongo da ondo azalduta, baina, bueno, hamendik motx eta azkar azaltzen dizuet, enberda ez zutena da, artikulu hortan nengo da link bat, juteko paypalera, gemerauntziako paypalera, eta enberda ez zute, ba, donazio bat, link hortatik, 5 edo 10 €. Zeuk erakitzen dezute, zehun zena dezuten aukeratu, ze bi pizatea, ze kategoreetako izatea, ba, bietako bat. Eta, enbehar dezutena da, ba, hoxe, doentza egin, egin doentza, eta gero guk ikusiko dugu, bueno, ona izango litzateke, gero baitare, zerbitzareko administratzei bat egin, ba, esatea, ez? Egin dezutela doentzata, eta hartara gu behiratuko dugu ze korreotatik egin den, konprobatuko dugu, eta guztia ondo dagoela konprobatzean, ba jarreko duzuegu BIF moduan, gogoratu BIF modua donazioa egin eta urte, bo, aktibatu BIF, BIFa aktibatu eta urte bete irauten du, eta aztu zaidana esatea da, beste kontu bat, BIFak egiten dizuena, orain adibidez zerbitzarian neu bakarrenago,
Baina, bueno, zerbitzaria momentun batean beteko balitzateke, bipek beti zehadukate. Preferentzia daukadute. Horrek zesan nahi du, ba, imaginatu, 30 pertsona daudela, beteta dago zerbitzaria, eta bi bat iristen da, eta konturatzen da, ba, beteta hola, zindula sartu. Ba, bera sartzean, automatikoki bipestana eta azkena sartun dena, ba, deskonektatu egin beharko da, eta bipak, ba, bere tokia izango du, ez? Azken finean, ordain du egin du, eta logikoa da, ba, bere tokitxoa izatea. Alare, ez da zaila ikusten dute zerbitzaria betetzea, akaso momentu puntualen baten bete daiteke, beraz, bi betza detenak ere ez pentsatu horreatik ezingo zutela jolaztuta, zera? Normalean ez da betetzen zerbitzaria, beraz, lasai. Baina nire uste ezin neiko politatia, hemen erakusten diena zenbat partikulata, ba, itxura pixkat, zeuen lagunekin zabiltzaten bitartean, ba, itxura polita erakusteko. Eta, bueno, ba, besterik gabe, artikulua behan utziko izutena, edo, bueno, artikulotik guztene bazeate ondo iragurri. Eta, besterik gabe, zerbitzarean espero zaituztet, urren arte, ale, aio.